Aspaldian kantu hau entzuten nuenean, ez nekien abeslaria zertan ibiliko zen, sukaldatzen ibiliko zen txup horrekin. Ala agian enborrak mosten ibiliko zen, xup. Agian bi gauza batera ibiliko zen, txup egiten da xup. Akaso bai, zeatikan guk gaur, hoixe beha ingo deu, txup eta xup. Kaixo lagunak, eberdion, eta Donato jauna, ongi etorri. Zer moduz gea? Ongi tai. Osasuna pakia eta lapikua, betia. Hoxe inberdi botxe. Zemuz, arreintzien homenajia, dula gutxi. Bueno, ja uste batzuk seinaledek, uste batzuk jundilaia eta... Baina izago jubilatzeko ez da? Oendik ez, bintza? Oendik gerra pixio eman berdeo. Eta gerra pixio eman berdeo, eta aizkoak inzeitzalde geurrian. Aspaldien gutxi xomar, baina oendik zeitzu bideak pixka. Ai, ama, zer, bigarren gazteta aldia etorri zaik edo? Oizek, torreko, baina eustia madio. Ondo. Bueno, elkarrekin guzkiu penka batzuk, bete eta otarraizka eta barazki batzukin, saltxaiar bat, eta gero horburu batzuk pergituta lagungarri bezala. Jaten zemuz modatzea iz. Jaten hona. Ondo, eta koxinan? Koxinan zeu zer modatzen, baina... Labana moitzek? Ba, pixka bai. Mantxo moitu, Aizkoa baino mantxo moitu, bale? Adi lagunak, saio bikaina da gauta. Bueno, lagunak eta Donato, garatuko izu pausuz nola ibiliko gehan, bale? Esan deun bezala, ingoitu penka hau ebeteta, eta ingo deuna da ostua gorde, hau garbitu, egosi, eta gero ingo deu betegarria prestatu. Betetzeko ingo jau, porrua, tipulina, azenaiua, txiki-txikiin, ondo gorritu, behin ondo gorrituta daunean, gio botako jau tomatia raiatuta, sukaldatzen jarraituko deu, eta bukaeran otarraizkan garbituta botako ditugu. Baina burua horreko ditugu geho saltxa iteko. Behin, hoi prest dakaunian betegarria, ingo ditugu, hola, pusketatxoa moztu, bete, bestia gainean jarri, eta gero, gorde deun ostuakin, ingo deu kiribildu. Hale? Orduan, kiribilduta gelditukoek, eta gero ingo deu, irina, arrautzetik pasa, eta prejitu. Eta hoi izango dituk, jateko penkak betetakuak, bale? Hoi oinarria izangoek. Gero ingo deu saltza esan dizuten bezala. Eta saltzantzako buruak eta gorde ingo ditugu. Orduan ingo ditugu, lapiko batian, buruak eta buelta ibili, eta ingo deuna da tomate hau eta baratzuria laberatu. Labetik ateako deu, behin erreta daurenean, ingo ditugu, otarraizka burueien gainea sartu, eskaia botako deu, koina pixkat, flameatu, eta gero hemen dakau, arraian salda. Botako deu, eta sukaldatzen utziko deu. Gehingo jo birrindu, eta ikusiko deu, iragatziko deun, edo ez. Hoi izangoek, gio penkan gainetik botatzeko saltza. Eta gio, ingo deuna da, horburu horiek garbitu baitaren, eta ingo deu, arrautza eta hogixetu beresiontatik pasa, panko deitzen dela, eta ingo deu, prejitu, eta hola eukiko jau, penka beteta, saltxa arraiana, otarraizkana, eta gio, kurruskari bezala, hola, horburu batzu prejituta. Ongi? Lan gehitxo? Lan asko zego. Lasai. Bueno, ingo jatena denik, hau esek, garbitzen hasiko nauk, egosten niteko, eta gero saltzantzako zulaganduko jazu azena joa. Bai. Zuritzeko, nahi aldezu zuri gailua. Bai. Honekin hobeto? Horrekin hobeto, bai. Venga, horrekin hasi zuritzen, eta nik osto gozoikan lagako ditut, gero ondo biltzeko, bale? Venga, ekingo jau. Hasikoa? Ni honekin hasiko nauk, eta hi horrekin hasi. Bueno. Ni mantxoxo marrenoko me baina, bueno. Lasai, presik etzekau, eta gero bestela trampa txiki batzuk egitizkio. Osa, que lasai. Bueno, a ver, omenaldia, nola junuan? Kontatu ya, nondik noa? Ondo. Ondo, ez da? Bai, aspalditik arzein horrekin, oindela pandemien aurretik eta gero etorri zen, eta gehatu zen bertan. Ja. Eta berriro, oro ezabiltzen bueltak eta, gustura hartu ginen, da... Zen montatu ziren, ze gauza edo nituan bertan? Normalien izaten dena da, jende asko konbidatu baten da. Lengo eskolariek gure denboakoak, zarraguek ere bai, eta gazteuek ere bai.
Zenba lagun bildu zian? Nun izan zan? Bueno, Arana zen, ni jaiotako herrian. Vale. Ni Arana zen jaiotako benik. Gero, azitzen, almandu zen. Eta gero, beran dauzkot, 2 urte bizi nintzela beran. Ados. Beti bueltaka ordun. Hitun pare ibili gara, aratomea, bai. Bizitza bilatzen, ez da? Ala berdik. Orduan etzen hori, gaur eguneko aitze alukeririk ganez. Eta orduan pentsatzea, bueno, betiko izango guan, ze aurrezkoen bat, bertsolaien bat, ze gauza. Bai, bertsolariak, eta aizkolariak eraitu ziren askoran asko, beste gazte eta zarra eta denatekan haitu zen pile bat. Eta bertsolari ezuk esan duzuna, eta denatekan. Gero, bazkaltzen, bildu ginen igual 200 lagun bai, bertan bazkaria izan duzen. Herri bazkaien bat edo? Bai, antolatu zuten bertan bazkari bat, bai. Vale. Zertzitxon bazkaltzeko, beti guztaizik eta gastronomia zertzitxon bazkaltzeko nortan. Eran gazik, bueno, hasi eran ensalada zioen ina, zaten dena bai, templada doz ez. Bai, zera, bai, epela, ados. Eta gero, azaz zuten, hori, bakailua, ajuarriero esaten dena. Vale, ona. Eta gero gainetik txuleta. Txuleta? Bai. Patata eta piperren bat, letxua pizkat. Bai, patata eta piperrekin. Sakramentukin txuleta. Ez dara bakarrian motxa gatzen da, eta laguntzakin hobeto. Ondo. Eta 200 lagun esan dut bazkaitan, Bai, 200 gehiago, bai. Iretzako eara horia, ez da? Inbeste jende ire bildu, iri, hore... Señale doike maitatzen autola doike pixka mato inikan. Ona, pixkatez, asko. Bueno, eta egindako garaipenak eta... Zenbat aldiz izan eiz Euskal Herriko txapelduna? Pare bat aldiz gutxinez, ezta? Eskuadikoak 3. Hiru txapeldu eskuadiko, eta gero urrezko aizkora guk era beste 3 dolau izan dutxot. Gero Nafarro guk beste 8-9. Eta gero parejetan, izan dutxot beste sail bat. Eskuadiko mailan, eta Nafarro mailan, eta denian. Eta gero torneo asko, hemen urrezko Kopa Donosti jokatzen den ere, hori de batzutan uste batzuten potentia, baina adibidez, hori guztitatikan zein izan dek potentiena, o zein nuan Euskadikoa, urrezkoa, zein nuan bereziagoa. Txapelketak dire, gauz batzuk, bereziak lehenbizoko txapelak ilusu jaundia egiten du. Nik aurreneko 18 urterek egia zenun. 18 urte txokin, guendala zenbat urte dek hori. Berroita 5 urte. Berroita 5, irurogei pasaituko orduan. Bai, ondo pasata, bai. Vale. Eta, bueno... Aurrengo txapela berezia izan biharrik, ez da? Bai, aurrenako beti egiten zaitoloko beste ilusio bat. Baina oinikan gaztea eta mundu urtan oinikan zinen sartu. Zenen aurka lehiatu izan egun hortan? Egun hortan, zeben Gipuzkoarrak ginen, gehienak ziren Gipuzkoarrak eta gu 2 napar. Mindegien anai bat, mindegi eskolari hona horren anai bat zen, eta gero beste Gipuzkoarra ziren errazildarrak eta hola, 7-8 lagundu baginen. Zintzan arerio gogorrena garai hortan zuetzako? Bueno, gogorrena orduan oinek ezin, mundu urtan ezkinun izautzen zer, bakarrikan dena torri zen dirure apostolariak mindegien anaian alde, mindegien alde diru zaun. Eta, bueno, ni hortik tartetik atean izan, hori, azerila bezala eta, bueno. Eta, venga. Aurrea. Eta apostu hortan, zer diru desente irabazitako, ondo irabazikoan, ozen? Txapelketa zen, bai. Gero torri ziren apostuak eta ondotikan. Handikan, hasi ginen, han aurreneko jokatu nuen, orduan 18 urtekin Doneste ben, beste baten kontra. Gero apostu potentiak etorri ziren, 84an eta 5an, eta hor. Ni jaio nituan hor. 85 jaio nituan ni. Orduan ja nekatu bat. Eta, bueno, egun horietan, apostua irabazi galdu ino, zerruan gaio, apostuen dirua o horia? Zerruan gogorro eamateko? Nik horia behintzat, nik ez jokatzen neuk ez errere. Postalariak beste batu zian. Bestek ingurukuk, nire inguruan ibiltzen zinen laguntzaile modun, eta jokatzen zuten diru eta gauza. Eta izaten zuzuke kompromiso bat, gaina. Irabazizkeo premio pixkat emango ziren, Bai, konpontzen ginen hortan. Lagun hona izan dut jutortzako. Vale. Ondo. Baina hor beti, txapelketa baten, horia beti hori izan deke bai, ez da, Bai, jorio, ez duk irabazta mazu eta beti are badu lako momentu hortan mentzak, gero pasaiken da zeitu, baina, bueno, bai, no? Momentu hortan ematen zaitu lako... Azkar pasatzeitu gauza honak, ez da? Katxiz da, man. Bueno, eta guain esan dek, berriro hartu bihar dekela txampa, ez da? Noiztikan utzi indek?
Utzi, pandemia ondura haitu gabe, pandemia denbora horretan, eta, lehen guzti horretan haitu nizen bizperuela autokitan. Azkenakoa iraidean jogatu nun. Hortxean iturrenen, homenaje egun batian, eta geroztik ja zutarratako ez dut ukitu. Nahi nuko hasi berriro guain udarei buruz, hantemen pixkat ibiltzeko herri kirol munduan. Txapelketa, sartzeko? Ez, Exhibizio moduan? Exhibizio. Apostuakin? Hor ja, ez apostu egoten. Apostu bat egongo da, afaritxo bat tartien edo zerbait ere baina. Zeo ongo ez da? Ja, apostu kitiko edadia joan da daude. Eta, adibidez, guantxe, ire exhibizio horietan, ze egur mota moztuko dituk, edo ze inberdek beste egur hori zea baina hundillo da nan horietako bat moztu, o zeo zedakak esportian prestatuta? Exhibizioetan normalin eur koskorra mozten dire, kanerdiko iruri ontzakoa, eta eur txikile eta politan ikusteko exhibizioetan eta tita eta fuera. Enbora ondu joiekin anaizera, jota, ez dakizuen, deitzen ez duenok ez dakizeiden zelan aiken aizeren. Eta ja lotuta baldakazu ordu nudako zerbait, hola? Oinik udara eldu da pixka, baina, jendia asitzen da deika eta orduko prepatu honbar da pixkat. Bikain, eta adibidez, lehen garai baten etekin nola entrenatzen zinaten, nola jartzen zinaten martxan, baina guen ze, entrenore fizikua eta dieta eta hoi da nahi behardek, gaurkoak bezala, hoi lehenoko aldea entrenatu behardek. Ni izaldatuko bain. Ni izaldatuko bain. Ni asinitzen egan zen oso desberdina, gero haitu nintzen legan, ni lehenbiziko haitu nintzen eskolari zar baten eskolatikan. Vale. Naparra zen, Doramarikoa, eta orduan zen, jan ikeara herri jan jatera maten zuten. Jan tope, eurra. Osaltzeko igual, arroz filetia, eta gero egu esaten jun pontxe. Hori gorringua bakarra, txuringua kendu, hori bota azukrea. Guain alderantziz, guain txuringua jatei eta gorringua kendu. Hala da, baina no, beira, hori jentziren. Hori azukria eta platanuak, eta ardoak hori. Gorringua, 6 gorringo. Bai, azukria. Ardua, platanua, plaidanak txikitu. Arduakin? Ardo beltza, zurilla, ose botatzen? Ardo beltzakin. Ardo beltzakin, Ai, ama. Hori janda gero, ondotik gan, Osea, arauna xerra gozaldu, patatakin, piperro batzuk, ego zer gauza? Patata igual ezkin jane, baina jan gehiagi. Bai, Guardia jatzen zen, babak txikiak, ez babarronak, babak. Baba txikik, bai. Baba jan, eta gainetik igual txuleta, eta gainera gero urik ezeateko. Ardo bizkat janakin, bai. Bai, eta ura ez? Ura ezeateko. Niko esatzen zuen agarri. Eta izostar daulako iketzitxon orduan, ez da? Orduan baina nik ez nuen ordu momentu, eta gero, bai. Gero, bai. Hori zen etxarrena netzako. Nola aldatu dituken gauzak, Baina ni mendile juten izan bueltikera, mendi bueltikera, egarri egitutzen. Egarri egitutzen. Iturriak uste nolea kriston tragoin behar, derri hor. Bueno, bestela noka aguantatu. Ai, ama, ze berezia, Eta, bueno, eta gero hori, igual, hori txapelketa egunian. Adibidez, gozai hori eta baskari hori eta, edo egunero. Hori egunero itxian. Egunero itxian? Preparatzen nahi zinelegan. Vale. Egunero. Kortxiz la marri. Garri, gehi niztek nola aguantatzen zuten ziportan. Ozoikan, hemen, hau indartxu bendik. La leche. Bi paliza bai, hori, egunian, Eskerra, gero fruta bai. Hori. Ze fruta? Zagarra? Naranja asko jateko. Laranjak, Bai, arekin gura pixkata, bale. Bestela bentsat, pasatzen dituen egarri. Egarri ja pasa? Egarri ja. Osa, txuleta nahi aina. Eta hurik ez? Gehiagik eta uru zean. Bala, letxe. Eta hori zenek esate zilan iri, hori zenek lehenoko... Lehenoko eskolari zar batek. Bai, Lehenoko oitura ala zuten doike. Vale. Gero ja aldatu zen, horre laroita labindo asinitzelik ja beste apostuk eta orduan beste batek sartu ziren beste tipo bat. Bai. Ez gaur eguneko zala, lehia. Erdibideko bat. Gaur preparazioa oso aldatu da. Orduko eta gaur egunekoa. Gaur dena gimnasion eta hor crossfit eta lago historio biten da biltzen preparatzen. Guk izkin nologuria. Zuek zeite zenuten lan hain, mendin? Bai, eta gero... Zertan ite zenun lana? Nik beti basuan ibilen ez. Beti basuan? Bai, mesortzutetan hasi, eta baina arte basoko lanan beti. Eta ze, zuaitzak bota eta motozerra berren eskuz botatzituen, o nola ite Han motozerrekin. Gero aizkor hartzen una parte, Bai, Han ere igual basuan, orduan mendine otekin jengu, bertan txabolan. Bai. Txabola gehorun montatzen ginen, egurrazko txabola mendilan. Bai. Eta bertan eguzia lanin, eta bertan loin da denaik ginen, mendilan, Zenbat egun pasatzen zinuten mendin? Bueno, aste guztia. Aste guztia. Lehimizian, etorri gabe, ni Frantzien ibili nintzen lanian, eta handikan joan mendikar, ustin behin bakarra torri.
Augusto Arrantzalia baino gerro. Ba, tipurtera, eta antxen basuan, urte duzeia. Bai, Bai. Eta ber, zelan itezen dutenan basuan? Zuaitzak adibidez, bota inbertzian, bota eta gero puxketetan o zenba gauza inbertzian, konta gauza? Orduan, bueno, guan iparalden Frantzien ibili ginelian, Bai. iteko intuen, bota eta soildu, eta... Soildu zen egik esan. Soildu, adarraken du. Adarraken du, bale? Eta gero zuritu, abetu asko egin Vale. dugu, eta behartzen azalaken du. Azalaken du bai? Porque gehoten zen, basuan atera gabe demo eskuan, Claro, eta bestela eta uste bestela duiteziak, sartzen eta? zaion, pipila. Bai, pipila Eta gura zurituzkero, etzen zer Ados. hola aguantatzen Ados. zuen, egurre. Eta nola kentzen uzten azal guzti hori? Holako pala bat, zaten zen pala bat behar kerten batekin. Arraka. Paliza harrapai. Bai, ez da? Ni hori zen, flaguna orduan ondo nintzen. Plako itzan. Bai. Ai, ama. Eta guen di lan berdinetan jarraitzalden Ez, basuan? oain jaz, bueno, lana basoko lan egiten dugu, Bai. baina ja, oain egera makinakin. Hori helikadura bezala, gauza asko aldatuko dituan guendala berroi urtetik guaina, ez da? Bai, asko oain. Katxarruak egu dauzko, eta atera beren telekomandakin, eta gauzak, eta kamioiak, eta... Bueno, mendiko behar den zela prefatu behar duzu, bestela ez duzu zerritien. Dudi gabe. Eskadanatik katxarro zilak, eta... Guk erosi eta saldu egiten dugu, erosten dugu, eta gero... Erosi zer, basua erosi? Basuak ateatzen direan Baina kantian. lurra erosten dek, edo basua Ez. ose erosten dek, zuaitzak? Zuaitzak, markatuta daudenak, eta kubikatu gauten dire, hau beste, mendi batean, por ejemplo, 1000 tona, edo 2000. Bai. Zugu gero baten zera, eta zuk ematen duzu, baleidun, iutzen zizun prezio bat. Ban, Vale. jende asko atortzen da, no? Abezain ematen Eta du hori ze, mina. subastan bezala? Claro. Bai, Bai. Ai, ama, eta Hori ala ire zaten da, anaiare atzeko zertan Bai, ibiltzek, bai. hemen egon nuan kontatzen da atzeko zertan ibiltzek. Berdin ibiltzen gara pixko bitu beti. Vale, ona. Hola itzen gara. Aparte, eurrere egiten dugu, zu eurrere txikituta saldure. Vale. Bai. Eta horra adibidez, ze baso mota, pagua, o lizarrak, o pinuak, o danetik, o Bai, baso danetik. mistuak ebai, o... Ez, basu bat izatea, pues, pago deia, dan pago Vale, duzu. pagadi bat bali bade, pagadi Bai, bat. eta gero, haitza, norteko haitza, amerikanua norte Bai, hori, bai. amerikanua gauten Bai, ostondiko amerikanu, vale. Aztaina, eta gero, Vale. pinu eskore ibili dugu, pinua. Vale. Pinua paleta egiteko, eta Ba, lizarra eta ez, porque lizarra iskinetan atatzen digu, baina inorrez dil basua lizarrez bete, ez da? Ez. Hemen ez dago. Baleko izango altzan, lizarra... Lizarra, badau, iparraldien hor baso, zemai basotan. Berez, egur gorra, lizarra ez da? Bai, lizarra duzu, pauan antzekoa. Vale. Pauan tankeragoa, eta hori ibiltzen da karpinterian, pues, kartenak iteko, eta... Vale. Ni segit, zeatik askotan atxurrak baserrikoak eta lizarra makilak indite dituke, bai, ez da? Baitere, iten zen gara bete, bai. Bai. Oide, Hola da, ona. zuntua. Bueno, hemen bagiztak, txirriki txarraka, Ido, ja martxatzen nahi dau. Haidi, martxa hartzen. Jau, Barazki, jau, jarrizki zaila. jau martxan, hor dakau tipulina eta porrua, asano joare botako ziou, eta hau izangoek betegarria. Hemen txepengak martxan dazkau, segituan gatoz, eta martxakin jarraituko dugu. Baina lehendabizi jungo gea, aldaba jatetxea. Eta ikusiko zu, indigo ravioli batzuk, kuiakin da, otarra izkakin da, beharrak. Oazen. Kaixo, ongi etorri Donostira, ni Zaskun naiz, aldaba jatetxea erakutsiko dizuet. Oain dela 34 urte hasi zan, Fernando bere gurasoekin hemen aldaba jatetxean. Ikusten dezuten bezala, Fernandori aintzinako gauza asko gustatzen zaizkio. Eta, bueno, urte hauetan aldatu da. Bai menua, bai rezetak eta bai lekua. Antigua auzoan gaude, Donostiaren hasieran, eta bueno, eguraldi ona egiten duenean, hemen ere kriston terraza daukagu, oso polita, landareak, sofa batzu, txilau bezala, oso gustora egoten da. Ezagutu ez dute gure jatetxea, jantokia, eta oaingoa sukaldera Fernandorekin errezeta prestatzea. Hemen gaudeia sukaldean, Fernandorekin, eta hemen osagaiekin, dia kalabazina, tipula, kalabazina eta gaztal saltsa bat, hemen daukagu piper berdeak, gamba batzuk, irina, piper txurila, barat txurila, gatza eta olioa. Eta bukatzeko brandiarekin, eta horrekin egin bar dugu kalabazinoko ravioli batzuk. Lehenengo egin bar duguna da osagaiak banatu, hasiko gea tipulinarekin eta piper berdearekin. Hemen egiten dugun bazkaria eta janaria da etxekoa, Euskal Herrikoa, produktuak ere hemengoak,
Egiten dugu bai karta, bai eguneko menua, dauzkagu haragi gozo-goxuak, txuletoia, dauzkagu arrain oso goxuak ere bai, dauzkagu marinatuak hemen egiten dugunak, eta gero ere postra guriak dira, etxekoak. Honetan partez gure plater oso fuertea da arrain sopa donostiarra. Eta daukagu aukera ere bai menu bat oparitzeko, asteburuko menua, eguneko menua, karta, nahi dutena. Jendearen eskararez bitartez ere egiten dugu arrozak oso goxuak, egiten ditugu plater desberdinak, denbora denean kaza ere eskatzen badigute egiten dugu. Hemen dauzkagu osagaiak eta hasiko gaia rellenua egiten. Olio apurtxo bat jartzen dugu, oraingoaz botatzen tipulina, baratzurila eta piper berdea, orain gambak ja moztutak, brandia, soplete batekin ematen diogu, hau zaporea ematen dio, esne pixka bat, baina ja kalabezina ja moztuta dagoela, labean sartzen dugu, 2 minutu. Hola biguinago dago eta hobeto manipulatzeko. Oain hasiko gea biltzen eta ja plantxan jartzeko. Bueno, Joseba, hau da gure gaurko platera, kalabazinezko rabioliak eta denak gaunbidatuta zaudete. Hemen gaude Aldaba jatetxean Donostin. Eskerrik asko. Agur. Ai, ama, kuadria, itxura rabioli horiek, Erra, hori. Horren ainako ingo aldiu gaur. Hoi, balago maien gainean. Bai, bueno, ingo jau, antzeko zerbait. Hoi, guantxe esan de, mai gainean balimazion, ingo genion. Bueno, horrela jarraitu, eskerrik asko, eta gurian jarraitu berdeu. Bezarka da ondioa lagunak. Bueno, hemen barazki martxan dazkau. Hemen pekake hile egosita dazkau, bela esingoitut bertatik atea, eta ostok eskaldatu, sartu tatea, ingoitugu, bale? Gero prejitu izateko. Inbiar deuna da saltza martxan jarri, tomatek eta baratzuia labetik atea ditugu, eta beste alde batetik inberdeu betegarriantzako tomatia inberdia urraiatu. Segula tomatia raiatu alde, beti mostu eta gatza eta olioa eta barroa. Entsalada bai. Entsalada bai. Basuen ekin lau puska eta gatza manda beriola jaten un mendian. Reka, barroa. Bai. Ez de txarra. Bueno, ingo deuna da behitu. A ver. Erraz. Hemen daka raiatzekoa, bale? Ordu ingo ikena da, erditi moztu horrela, Bai. eta asuntua dek, hola jungo irraiatzen, raka, eta asalakin geldituko aiz. Orduan, asalak ego hemen organikoa botako dek, bale? Hola ingoituk, hola, 3 tomatiak, danak, 6 pusketa, bale? Hoi zure kontu, eta ni hasi behar naiz, otarraizkan buruak ateatzen hortikan, eta salta martxan jartzen ebai. Bueno, eta zu esan dezun bezala, hainbeste aldaketa egon dia jaki aldetikan lehenotiko baina eta dana, aizkoran ibiltzeko era ere bai aldatu da. Nola jartu, aizkora mota desberdinak. Hori aldatzen da, aizkolari bakotxak, ibiltzeko manera. Vale. Txerrindula ja bezala, o bakoitza bere estilua, no? Bere estilua eta norak erabiltzen duen gorputza dena. Gorputzi erabili behar da, aizkolari indarra mateko. Vale. Jende esko bada. Ba, ez eskuak inbakarrik, gerri talgana. Besoak inbakarrik nahi dira, ez du lan luzeara ondo irauten al. Behar oso gorpuz guzilekin ibili, gerri eta belauna dana. Gerri belaun dana eta belarrik eta guztian. Antara sartu behar dire, goitipera. Dana. Ondo biltzeko. Eta adibidez, zu hasi zinean adibidez, bertako aizkorak initezen duten, ja Australiako aizkora famatu horiek eta basauden hemen? Bueno, ni hasi nitzelikan plazan australiano batekin haitu nitzen. Ni hasi aizkoran nintzen, hemengo aizkorakin. Vale. Bertako aizkorakin. Osa, lehiaketan ez, baina lehiaketan ja australiarrakin hasi zinean. Bai, nik eman dituen hemengoak, eta gero bestia bat hori aizkolari zarrarek ez da egin hundu konsegituzun, aizko bakarra. Eta Donostin egin izan aizko bakarrakin hasite bukatu arte. Ai, ama, eta gaur berriz aldatzei eune oro, ez da? Bueno, eta gero, etzen eukaten leheno aizkora hundia eta gero bestia txikillo barroa sartzeko eta hola? Ba, lehen ere bai, Lehen ere bai. Nik orduan lau korte ziren eta initun batekin bukatu denak, eta gara, uste zura aizkora ubia besti egin eta beak egin initun denak. Bai. Hola zen. Baina, guain aizkorak, denak badauzketa aizkorak australianok pile bat.
Zenbat aizkola azkazu etxian, adibidez? Ui, ez du kontatu, baina gu etxean guedi, egun eskora utxini. Eun? Bai, ja. Aia, ma. Dela bestia dela, euki bertiozu klase askotakoak. Espala hondikoak, espatxekiko, gero karten uziziokoak, zehun zen bormoztu behar duzun. Vale. Eur gogorretakoak, samurretakoak. Eun, gehitxo ez aldia. Ba, pila, baina ez zietenak erabiltzen baino. Claro. Ekarri eta ekarri beti hobi esperantzan. Bai, surfista tablakin bezala, no? Ekarri tabla, eta gero, ba Hori guztokoa da. eta beti berdinak nibili, ez da? Bai, baina hautsik emaita aizkora. Bai, Sufatu behar baina aizkora aizale guztokoa eta... Eta asko- Adarra matatera eta kaska. kaska Hautsik, iten. bueno, bena, zenbat aldiz. Baina, osea, amustu edo igual golpi atakata dana. Puska bota. Puskatu, Bai, bota. bai, Eta aizkora hori ezin dek zorroztuta berrio Bai, berreskuratu. ura... Baina ja ez da berdina. Konpontzen duzu, baina ja, arek ez du baleio, lehengo lan egiteko espalondeko baldin mazen, Ja. ura behar duzu jarri barruko Ja, lan barru egiteko. txikiago hain berra, ja. Txikiago behar duzu. Ja. Hori galtzen du histori hori, bai. Claro. Bueno, eta gaur egun, zer muzko maila ikusten dezua eskolarinen artian? Fundamentu asko aldao, ze irutzen Bai, zaizu? aizkolaria garai bati meño baina ikusten da aizkolari gehiago, Bai. plazatan. Basiz ere gurrezko aizkola antolatzen mengo eta orduan aizkolari asko izautu zen telebistei bidez. Vale. Zenek izautzen, eta bada aizkolari mundu bada asko badabila. Eta, Eta, bueno, hobetu india, adibidez gaurko aizkolari batek, lehenoko aizkolari batek irabaziko zion. Ez, oaindik pixkat hortan falta dute pixka bat. Bai, Pixka bat, bai. Lehenoko ez kasta gazu ez, Ez da, baina berriz etorriko die, hori ez da beti izaten. Ja. Entrenatu hori nik esan dutena, denak ezka berdinak aizkora mundu, nola erabiltzen dugun gorputza eta gauza. Jendeak, badabiltza nahiko ongi. Baina lehenoko markak eta usteko zaila, ez da? Bai, zaila, ezatik erran ezin dela, baina oaini behintzat falta zaiote pixka, bai. Pixka falta da. Zuen garaian, olasagazikin da postu agintzen ditunak eta eharra sasoia zenukatena, Bai, Ai, adina ere bai. Zenbat apostu inditu behakin? Behakin lau apostu inditu. Lau? Lau, bai. Eta zenbat irabazi lauetatik? Bueno, ez da suerte ez da lauak irabazen ditu. Lauak, Apostu zakarrak egin guk, Arrei jaso aizkoran da korrik eta apostu gogorrak, A ber, nola dituan, Aurrenok zei bertzen duten, a aurrenok ber. apostu egin ginen, Bai, arria, amarreko kubikua, 50 aldiz jaso. kubikua, osea, horrena, harri jasotzen. 50 aldiz. Gero, 6 oinbiko, metro bat eta iruita zazpi bueltan. Bai, Eta gero, 6 kilometro aniluan. batxiz, lamar. Apostu gogorra da, Eta, zenbat denboan bukatu doan? Hoi. Orduan egin ginen, iruita amaost amar. Egin honek eta iruita amasei eta hogei bai. Eta gaur egun ninten aldia proba berdina. Ez. Ez da noinorra ausartu Ez lan da hori. usarture, Zin, Katxila, amar. Eta gizien gatikan, baina, bueno, Ba, badire mutila errakor. Bai, baino... Baina, baina... Baina hainbeste txuleta ez dile jaten. Gustu dute alimentazio oso aldatu dute. Igual Jateko manera. bueltatu behar nik gorringoiek azukre eta arduak inda, Igual bueltatu behar txate lagunak, Ez dakit, Hemen, benetako indarra. gorringoa kolesterol asko dauka, Bai, baina- Hori denbo motxien, bai, agindarra manan zaitxo, Bai, baina... ba, bai, ba. Evoluzian gibela zegin nuko zaitxo. I hemen txea, osazoiko, la Bai. letxe, Asko join dituk lehenu hoi baino, zuringoa janda. Bueno, bai, baino asko zuringu bakarra jaten dute, proteina doloko ez dakit zen gatik, Nik baina, eres, bueno. nik eres. Nik egit jasan nahi eta. Gu lehengo txuro zarra gura. Tortilla bat, bi arrautz eta lau gorringokin, ez bi gorringo eta lau zuringokin baino, ez da? Bai, nik ere bai. Nik ere ala lehenko txuru zarrako nez ni. Duipe. Bota hemen tomatia bertara, honea, hori betegarria egiteko da. Dena bota hor aldi? Bai, bota dana, hor murrizten utzi berdeu, barazkikin. Eta hemen txe, guain, otarrainzkan gainea eta, bota, abaitu, azalda guzti botako dugu. Zergatikan, gio nola birrindu ingo deun dana, botako dugu ditu, baratzuri herriare bai, bertara, vale, oso ondo, baitare botako dugu tomate guztik, venga, dana barroa, iepala, oso ondo, hoi listo, vale, hemen inbiar dutuna da, betu ni hemen karri metxeru gauain, tak, flameatzeko pixkat, inbiar dutuna da, eskaila bota, horrela zen uste nahiko izango gala, vale, eta guain, a ber, Iliak eta ez erretzeko pixkat alde baten jarri, burua. Koñaka, Bai, moskortuko. koñata, eta moskortzeko pixkat. Xak, a ber. Iepala. Oso ondo. Venga, moskortu hemen pixkat. Gure ike ginen, ardo egorziek, atarro ginulek ardua berotu eta
Eta barroa? Suman, eta egateko. Osa, zueman alkola pixak murrizteko, eta gero Eta izen opeltzeko. Bueno, hemen ikusi zue. Hau, bere ikutu ematen dio errepuntxu hori, eta guan ja, zalda bota, pixka sukaldatzen utziko deu, eta goin berdeu, hau dena birrindu, baita irin berdeu behitu hemen, betegarri hau, pixka sukaldatu berdu, eta ingo deuna, pixka sukaldatzean nian, otarraizka botako ditugu. Eta hemen txek, geldituko naiz nik hauek ateatzen, hau behitu gozat ingo deu. Ja hemen penkak egozita azkau. Ingo deuna da, hau esek bota, eta eskaldatu aldi berian, bale? Orduan, hau sartuko jau, eta guain falta zaiguna da. Geo, hoi garbitu eta prejitu, betegarriak penkan barrun sartu, eta hau birrindu. Eta Donato, bitartian jungo haituk, beiko zini ikusiko zue ondarrun dao, eta kabaret eta guzti. Earra, guazen bertara. Haupa Joseba, ongi etorri ondarrura, hemen gaude beiko zini, ni Alberto Markozkeaga naiz, eta beiko zini aurkeztuko dizuet. Hau hasi izan, gure birra itxonan, Joaquin Iriondo, joan zen hartzai Ameriketara. Ikusiz, han antxoa asko jatezala, italiarrak eta zeudelako, eta bueltatu zanen jarri zuen zinema bat eta antxoa fabrika bat. Zinema, bazegoen beste bat, Bidenera zinema zana, eta ada goiko zini, eta hau da Alameda zinema zana beiko zini. Horra itxi dator, izena herria jarri zion, eta guk berreskuratu dugu herri jarritako izena. Zinema izan zan 82. urtera arte, egon zan horra atxeden bat itxita hon zana, eta, bueno, gero buelta eman denion, kafenen txokiaren eskutik egin du nau, eta, bueno, azkenean, bueltatu da gure eskutara. Gure izkintza oso zabala da. Hemen goizen hasi zinke kafe bat hartzen, bazkaldu, beste burutan adibidez, igual kintadak edo bazkari kuadriakoak, gero parranda arratzaldean, gero berriro afariak, gero diskoteka, kontzertuak, bertsolariak, antzerkiak, denetarik egiten dugu hemen. Eta, bueno, dakagu kabaret troa guk egindako ekoizpena, bada afaria eta gero showa, igandetan izaten da, bazkaria eta gero showa. Onarte, hau da, 3. barra egiten duguna, onarte oso ondo joan da eta horretan gabiltza. Dantzariak, aktoreak, danak ondarrutarra dira, eta gero beste numero batzuk egiten dituzte, Tabi Gaiar Valentziarrak, Hortzi Acosta Gasteiztarra, Leire Pituka Bilbotarra, eta horiekin osatzen dugu beiko zini kabaretan. Bueno, gure historia ezaututa gero eta esplikatuta gero gure ekintza guztiak, oin aurkeztuko dizut gure sukaldaria Gorka. Berak egingo dau plater bat kabaretean egiten duguna, eta, bueno, bere eskutan usten zaitxu. Gaurko errezeta izango da, ongoak, urde espirui salteatuta, gaietatxo bat gaztarekin eta arrotza potxe batekin. Azteko egingo dugu gazta gaietatxoa. Bueno, ja kurruskatuta dago gaieta eta aterako dugu. Baina hasiko gara beste guztia salteatzen. Beko zinan ibiltzen duen produktuk, udazazein, daka bantxoa, egaluzi, atuna, tomate, piper, azkanen bertako produktuk ibiltzen ga. Onguk gure lagun batzuk ekartezko lantzin behin, bueno, aurten askoik ez da bekarre. Hau daukau ja 3. kabareta, trua kabareta, eta, bueno, beti indau bat menu diferentik, ez? Piskat aldatzen, da aurten aukeratu dugu ongo batzuk itxi, ensala bat langostino krujiente diferentikin, eta aperitibo modun, kanutillo bi, ensalai arruza eta humus bat. Eta gero posti zaten da, txutxo bat, nataz beteta, eta kanutilloa txokolatesku, krema jogur batekin. Onja, jungoa, ja epintzen platerin, bale? Venga. Arrotzak labin egin dauz, vaporin, 30 radon, 10 minutun. Eta da, zuri biune, eta gorrin gube biune. Joseba, hau izan da gure kabareteko platera, eta, bueno, daztatzea baino besterik ez da falta. Asik etorri denok beiko zini kabaret troa ikustera, eta hemen izango gara. Urrengora arte, mi esker.
Ona, launak, ona, eharra ideia, afaltzen, da hor, zea, kabare pixka, eta girua. Aizkola, ja falta zaizkizuek, ta bukatzeko izteria, Hor ez aizkorre berri, hor mailean. Vale. Bueno, launak, horrela jarraitu, eta gu gurian jarraituko dugu. Hemen indeten bakarra da, behitu, hemen barazki geneukan, gero tomate sartu deuna, eta inditugu otarraizka bota, erreportaia zion bitartean. Eta otarraizka egiten dira, minutu eta erdin. Buelta indeu, pusketetan sartu, eta listo. Eta indeuna da, sartu deten uretan, baitarea eta ditut hemen penkak, ostuak, eta guain joa betetzea. Eta hemen indeuna da, saltxa, dakaula hemen otarrainskak erreitugunak, laberatu deun baratzurila eta tomatek, eskaia, flameatu deu, koñakakin, salda, eta hain inberdia donato. Ondo birrindu dena, bildurri gabe, eta gero ingo deu iragatzi, eta ja saltza presteukiko deu, gure biribilki hauek bertan sartzeko. Ados? Vale. Eta hor buruak ebai aurreatu ditugu pixkat, Indeu kanpoko azalak eta kendu, gero prejitutzeko tita batian. Bueno, hola segarriko gaituk, eman eurra bildurri gabe, Hasi beraldot. Bai, sartu barruan da eman. Bueno, hemen jarriko ditut arrautza pare bate bai. Zukalden desente biletako haiz, Ibili, beharra. Superviventzia, juten txeko horrat kanpoa, baina guk egiten hori, superviventzia nahi gabe etxean. Bai, ez da. Etxean da barzuan. Na. Bueno, lehen ibili gaituk erronketaz da hitz egiten. Harri jaire bai bota ion, ez da? Azkenengo erronka ez alban bere kontra izan. Bai, apostu azkenekoa harria bosgarranen kontra, bai. Ze gertatu ban, horre ire irabazi, Bueno, justu izan duze, baina azkenian entzat irabazi nun, bai. Zertan erronka hortan, zein bertzean duten, zer? 20 kanerdiko. 20 kanerdiko? Eta hor bakarrik aizkola zan, aizkola bakarra, bai. Eta zenbat urte ateatze izkionik behai? Erari, nik 18 bat urte. 18 urte? Bai. Zenbat urte zezkan behak ordun? Nik 55 eta behak 18 olako mat. Nik adibidez, hasi itzanetikan, 55 urte arte. Zein izan nuen sasoi onena, indartsuena eona eta erronka hundiena botatzea eukan garaia? Tekito, 25 urtekin, o 55ekin, o noiz izan nuen? 25 urtekin sasoi ona da, garrigan igual, burua esain ona. Buruz igual hainbertze norra nuken, kontu iten. Vale. Baina 25 urtetan, da gero 40 urtetan bizona ungido, oiniken, Bai, ez da. Azkeneko 46 urtekin ikatzen, Euskadiko txapelketa, eta ondo baldin zara oinikan 40 urte arte ben oso ondo. Baina adibidez, zure erronka o zure marka honenak noiz indituzu, zenbat urtekin? Bueno, nik marka batzuk badaude horri indakoak, baina 40 urtean azpitikan. 40 urten azpitikan? Bai, markeko goenak ina, bai. Vale. Orduan 40tik gora, etzelulako... Ez, bueno, beste mundu bat, apostutako eta oinik 40 urtekin eta ondo zaude. Bai. Oinikan, bakizu sufritzen, mentalizatu beto ikentzera gazeta baino, eta horrengatikan. Bestela sasoia 25 urtetan sasoia ondia goten da. Bai. Baina orduan zara mentalizatzen behar den bezala. Claro, baina honena orduan 40 urte buelta hortan. Bai, 40 urte. Oso ondo 40 urte arte. Oita, gotxe, itxonik orduan, 50 azpizkat, Oinik ateko, akegik oinik prepatuta joko motitzeko. Bai, nik prepatu, baina kotxinan. Niko izateite askotan, eta behin maioetan esan deten gaina, igual, ikustezu, harri jasotzen itezen dutenak zuek adibidez, niko genin inoizingo. Hana dituzan, ez dakizen bateko harria altza. Tamainoak harria, bai, baina enborra bukatuko nin mosten. Lehenu hobean du bukatuko nin. Korrika, bai, baina harria ikusten nik 200 kiloko harriman, ezin ditu. Bai, oidek, harria edek gauz bat... Indarrazko behar dekena, ez da? Jasotzeko ez tekiten. Oidek, horrek. Aizkorik esan duguna mantxoxo haiko, eiz? Oidek. Da korrik ere, baina gauza desberdinetuk oso. Bai. Oso desberdinetuk. Ire puntu fuertea beti aizkora izan dek, ez da? Bai, ni mundua izan duguk, ni aizkoran demostatu nik. Eta adibidez, horri tezen unian erronka, norbaiten kontra zu beti ze jartzen zenun, enborra gehiago eta korrika gutxio, harria gutxio eta... Korrika behin bakarri dunik, hori, harri jaso, aizkoan eta korrika behin apostu bakarri nuen, bai. Vale. Apostua, Guain ingo altzen un, gara jartan martxan balin basoen pentlato ia eta olakoak eta ingo altzen ditut. Bueno, ordu neiken zien, Bakarrika nien izen petatorein atera bain ere. Ez, Anaia eta ibili ziren, baina nien izen sekulan ateri lan hortan. Eta zergatik? Aizkora munduan, horri biltzen zara bizkat, danatan aizkoran bakarrik ez duzu behar dan gaina iten.
Ja, hor ja. ondo iteko, Claro, behar duzu claro. lan bakarrik. Buru belarri zeo zerta ibili, ezta? Bai. Claro. Baina aizkoa eta korrika, bale, baina harria ez da aizkorantzako gauza ona. Ez, Claro, gerrik eta... Gortu ikundo persona, gortu. Gortu itek. Bai. Claro, horre hon berraiz gorra, kompaktua, barrila altzatzeko, eta aizkorak horri iztiko meni. Aizkoran behar duzu soltura ondila. Ja. Darre, baina soltura, buelto. Jo beti nahi irutu zetik edekela aizkoradek kompletuo, no? Berdek pixka danetik, Indarra, habilitatea, Bai. puntxuan eman, lekuan, ez da? Jakin, Punteria, nola eman. Punteria eta dosifikatzen indarrak bai. Claro. Zu baldin duzu bi orduko lanean behar duzu iraupen hori kalkulatoren nola eraman martxa. Aizarekan. Claro. Azta mazera lehenbiziko eurotan hiru ezala eta... Eta bera etortzen bai, pajaren maten bai, akabo. Gara, entrementu leiten dire itxian, baina behar duzu martxa bat ibili azkenera ondo aliatzeko. Karo. Historia. Bueno, hau listo sekat, hau eguen pasa behar ditut irina, arrautza eta prejitzea. Eta hau inberdiak nahi donato, iragatzi, bale? Nik enduko iten mendikan hau listo. Ona, berta bota, eta gero goiara hundi horrekin zanpatu pixkat, laguntzeko dena pasatzen, bale? Bale. Vale, hau behian entzeko ju. Hau ire kontu. A ber, temperatura nahiko hartu zigu horrek. Eta esan dakoa, irinetik pixka pasa, gutxi, Irina soberan ez egu konbeni. Penduko jau soberan dakana. Vale, bat. Eharra, enberditia hauek, Txura erretikoek. Itxura, eharra hartzen nahi dia, bai. Barruan barazkita otarraizkegin. Venga, eharra inberdigu gaurkoan. Horrez emuzko usaila eta zaporezega ezea, itxura zega. Ona, Ona, ez da? Bueno, eta Donato, munduan ziarre bai geho ibilitako ez, ez da? Pixka, Ze biziluak iten, alde batetik bestea, eta... Piskat ibili, hori, estatu batuetan eta 8 aldiz. 8 aldiz? Aizkoran kontu, bestela nien ezautuko eta... Ona. Han ibili gaitu pixka, bai. Eta han nundi noa ibiliaiz? Bueno, han eskual festak egiten dira urtero, seguntze lekutan. Vale. Hori ibili ginen Airehon, eta Idaho, Elko ezta? Nevadan. Vale. Nun? Nevada. Nevada, Elko vale. Argentina ere bai. Vale. Han nola dauden Euskal etxeetan daola, eta? eskoletxeak eta Vale. gauzak, eta han eskual festa egiten dira urtero, urtin behin. Vale. Orduan jutik gintzen, hemendikan, pues, hiru eskolari, hiru arrege jotzale, dantzariak, sokatilariak eta jende pilo bat. Barran da txuguna botako zen dituzten handikan, ez da? Gugu, Ez? ez kibali izan dortoko. Ez? Tartin pixko matiko ala baino. Bai, Eta ze jute zinaten adibidez, jun, alde baten ibili gero bestea, eta gero vuelta txea, zeitua, no? Ez, jute gintzen, urte batean jute ginen lehek, Nevadara, eta pasatzen ginen, vale. 10 egundo, ze pasatzen ginen, urrengoan joaten ginen Airejora, eta urrengoan Argentinara, eta... Eta alde batetik bestea. Bai. Vale. Bueno, hoi, Bueno. nahet hola, hau zubasuan gustatzen zaiteke, horra ez atatzeko oso beltza historia. Bueno, vuelta emango dio, eta hemen txe, ingo deuna da betu, horburua lau zatitan. Erditikan, eta gero erditikan. Eta ingo deuna da, hau, gero, hogixetutik pasa, eta bertan gero prejitu ingo deu. Beitu hemen zeitxura hartzen nahi dan, Iepala! Kolore majuzak horrek. Kolore arrazekak horrek. Eta Hori guain, guztia ja- hau listoakak. Ona indigu hemen bai. Vale, hau ingo itenaek hartu hemen, hau organikoa bota, saltxai irekin txiki bat emango ziogo hemen, eharra saltza indiuna. Ai, ama. Ona, itona, eharra saltza indekena. Eharra indeke Bai. aurkoan bai. Ona. Venga, eta hauek, hemen dipasa, pregitu, eta hauek bertan berotu. Eta gero, platera datu eta jango ju, ezta? Hari marko gero. Hombre, kusikoek. Hemen jatez dena, etxea eramate du taperrakin. Dana aprobetxatzen dugu, dana. Galduztik imar, hainbestak ostatan duen. Noski baiet, lana indageo, ez da? Bueno, hau esek horrela. Eta, bueno, itxengo dugu segundu bat, baitu, ja indaldazkau hau. Bertan sartuko ditugu, pergituko ditugu horburuak, tita batian, eta guantxe gatoz. Baitu ze gauza eharra indiun. Eta hauek baitu ze gauza eharra, Horrela xein. Vale? Jepa, segi hemendikan labana horrela xe. Eta gero haudek panko, ogi berezi bat. Ite iula, hola, eta gero ja, prejitzea. Panko zendeko izan. Panko da, ogi xetua, baino asia harrak erabiltzeie. Eta orduan gelditzek kurruskariago, bai, eharra. Bueno, hemen txe gelditzek, haue prejitzen, zeituen prejitzea, vuelta eta vuelta, eta barroa. Guantxe gatoz, plateraratzea. Utzi haue prejitzen. Hemen txe, baseka hau listo. Berezi jaola horburua prekituta, gordini sartu ju, Ja. Gordini sartu, ogi xetua bota, eta hau gelditzek eharra. Gauza bat aztu zeite botatzia, gatza.
Guain botako ziu pixka gainetikan. Horrela xe, hau listo. Hau ere listo. Gatza pixka bota. Vale. Eta bagoaz platera datzea. Earra indi gorkoan ebai, Ze itxura zekaken honek, Berotu, koloria earra. Tomatia herria eta baratzuri herriana eta earra zaporia. Bueno, haber botatzi jun hemen. Ni uste plateran pare bajarritan nahiko izango ala, Horri honea. Besti ere bai jarriko ju, igual gaitxo izango, Gio jango jau, gio jango izkiu. Ba. Earra saltza ahi. Earra guztiak hori? Earra, eta guainin berdeuna da. Bertan, horburu batzu jarri bastarrian. Txugundu pixkat, Pixka txugundu. Eta nola ez, perexil pixkat, eza? Arginen honik urra jartzeko. Hemen txe, indigu gorkoane. Bueno, lagunak, eskerrik asko horreoteatik. Eta Donato, noiz ikusiko jau, hiri, berriro, plazetan, frontoitan. Bueno, uste udaran matxera frontonetan datzea, baina herriko plaza maten hondik bai, datorren urtionetan. Bueno, noen urtionetan. Hore bat izango, seguru eurrian ibiliko aizela. Venga. Placer bat, hemen izatia, eta gora entzikan nahiai, bale? Hemen izan bat gurekin. Bueno, lagunak, arratzalde hona pasa. Aio! Aio.